Sensazioak, ze balorazio egiten zuen? Ba, ona, ez da egitzek esan, ezin hobe. Pasaten igandean oso gustora gelditu ginen egindako estropadarekin. Eta gaur bagenekien etzigutela ez utziko aurkariak ere ez, nahiz eta koltsoneta hori izan zerotik abiatzea pentsatu genuen. Eta atera zaigu super estropada ona, sensazio aldetik eta super jajo eta pozik. Talonek tope bat badauz da? Ez dakit, aurten behintzat ez. Ez dakit ikusiko beste urteetan, baina... Kalea guztez txarra ez, lehenengo kaletik, kalea ere... Bai, hori esan dute, gu esan bezala beste estropadetan ere ligako estropadetan eta ez gira gehiegi blokeatzen edo kalearen gatik. Kale bakoitzak badu bere zati ona, txaja, honen bataren alde honak aprobetsatzen jakin dugu eta alde txaketan konpentsatzen edo behintzat eusten eta ongi atera zen. Zaleekin espatzera eta hori da.